niraike jo munitza, 20 urtekin aliztu zen, borondatez. Eta, bueno, dakiu kirikino zerien Gonzala, batalioien. Eta, bueno, kontetan da nire aneziek episodio batzu dauz, eta gizu holan atentzio deitzen daenak, gero pixka tristesiz egoten daenak, kontetan da bere naike, bueno, nire ike, torrezanien garra hostien, baina semiek nitxikizen nintzen, klaro, nik 63 jaio nintzen, eta nire anezi ni baina 10 urte egizu dagoz, eta kontu edo gehitutze zen, 70 hamarkadan, ero 80 hamarkadan, kontetan gerrarantza zoiela, etxiek gubazarrixen muntzatzen lehen esan gehiago muruen bizi ginen, eta aike gerrarantza gunzanien baserri bertatik, atzien neko soluek eta ukiten genuen, ganau asko goten zen baserrixen, baserritxarrak ginen, eta aike gunzanien azken soluen baino bidien etxostetik kuarta solo zen solue, eta ez zautzela ailegun nintzuan ara, da kuarta solon behitu nintzuan atzerantza, eta baserriak usitxe esan ez joan ni hona barrio no datoreko bisirik.